Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongi etorriak sekula existitu etzen egunera. 1582an, Gregorio Amairugarrena aita santuak, Kristo aurreko 46 urtetik aurrera ezarria zegoen Juliotar egutegia kendu, eta haren ordez Gregoriotar egutegia ezarri zuen. Horren ondorioz, egutegiak urriaren 4tik urriaren 15 salto egin zuen. Beraz, gaurko una urriaren 5 ezen existitu. The dog days are over. The dog days are done. The horses are coming, so you better run. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children. Beraz, nahi deguna egin dezakegu, ezta? Egun hau egutegitik desagertuko bada. Ze gaiztakeria egin nahi duzu? Ez, gaiztakeriarik ez. Sekretuak kontatu ditzaket. Abai. Eguna desagertzean aztu egingo dituzuelaren esperantza dukat. Bota ba, sekretua. Badoa, ez zait The Beatles taldea gustatzen. Love me do, oh, love me do. Gaurko egunez, duela 60 urte argitaratu zuen The Beatles taldeak euren lehenengo singela Love Me Do. Euren jaioterrian Liverpoolen talde ezagunena izanik ere Erresuma Batuan oraindik ospe gutxi zuen. Abesti honek aldatu zuen hori. Historia bitxia du abestiak, 3 bateria jotzaile desberdinek grabatu zuten. Paul McCartneyk konposatu zuen haren zati nagusia eta John Lennonek osatu zuen zubia. Tira, nik bota dut ahaztuko duzuen sekretua. Orain, zuei dagokizue. Murgildu naiz bapatea, ta sekretua ezin izan dut gorde isilpea. Asperenak salaturi. Ordoa banire sekretua. Oraindik ez dut izurden aurreko bizitza liburua amaitu. Espero dut Kirmen Uribe gaurko saioa zentzutea. Lasa Inigo ez dut uste entzungo duenik bere urtebetetzea ospatzen ariko da eta euskal idazlea gaurko egunez jaio zen 1970an. Poesia, novela, saiakera eta aur literatura generoak landu ditu Uribek. Ezin ditugu egindako lan guztiak aipatu, asko baitira, baina bitxikeria bat kontatuko dizuegu. Kartzelan zegoela jaso zuen bere lehen saria. Arabako diputazioak eratutako Becerro de Bengoa saria. Jon Elordirekin batera idatzitako Lizardi eta erotismoa lanarekin. Sariak aipatu dituzuenez, hauxe da nire sekretua. Nire txikitako ametsa Nobel sari bat irabaztea zen. Eba. Adi egon, aste honetan ari dira aurtengoak banatzen. Gara izabiltza. Eizu gertatu daiteke, Bakearen Nobel saria irabazi duen bigarren euskal herritarra izan zaitezke gartxot. Gaurko egunez jaio zen, hain zuzen ere, René Cassin Baionan. Zuzenbideko irakasle izan zen eta 1978an Bakearen Nobel saria eman zioten. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala egiten lagundu zuelako. Sari hori jaso duen euskal herritar bakarra da oraingoz. When the day is done, if I go there real late, let my mind meditate on everything. Tira, beste sekretu bat kontatuko dizuet. Bale. Txikia nintzenean, irakaslea izan nahi nuen. Orduan zoriondu egin martzaitugu. Irakasleen mundu eguna da, UNESCOk eta langileen nazioarteko erakundeak antolatutako eguna da. Ez hitzaiei omenaldia egiteko. Ez da ospakizun berria, 1976an sortu baitzuten eguna. Hezkuntzaren iraultza irakasletatik hasiko da. Izango da urtengo leloa. Nikatik, ikasi dut hemen Anitz jaso dut irakasleen gandik Baina batzuen gatik balitz Ez nintzen horri izanen Gauzak ez dira eman Banik botako dut nire sekreturik sekretuena.
txikian nintzenean, handitan James Bond izan nahi nuen. Arropa dotorea, nazioarteko bidaiak, martini, zalea, arazoak konpontzen dizkizuten lankideak, inigo uste dut, ametsa lortu duzula, zuzara gure James Bond. Tira, garaiz iristearena eta autoarena moldatu beharko genuke. Baina, bai, Bond jauna izan zaitezke, inigo? Segitu zer egiten abilen jakin gabe. Bai, horrela dantzatzen nuen gaztetan. I've been here before, but always hit the floor. I've spent a lifetime running, and I always get... Gaur, James Bonden mundu eguna da. Duela 10 urte sortu zuten egun hau, lehen filmaren 50. urte hurrenean, beraz inigo, zorionak. Zerrik asko. Kontatu dizkizuegu gure sekretuak, zuen oroimenetik desagertuko direlakoan egia esan. Baina gure gonbidatuen sekretuak entzuteko prest gaude. Asko kontatuko dizkigu Odei Barrosok bere rapekin. Izan ere, terapia diskoa aurkeztu digu gaur, eta luze eta zaba ariko gara berarekin. Eta Naia Muñozek bere bizitzako kantuak zein diren kontatuko dugu. Eta gauzatxo gehiago, asgaitezen urriak 5 ditu gaur, eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok gaur urduri esnatu den gizona, Gartxotun zain letona, arratsaldeon. Arratsaldeon denoi. Bera urduri ez, bera gaur... ez dakigu nola esnatu den. Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon. Esnatzeko lo hartu behar da eta nahiko kaskar. Ai, ama... Baizketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 454 du, lau, arratsaldeak 4:12 minutu, gaur urriak 5, eta hemen gara, Insomne klubeko zeatik, instalazioetatik, zuentzat bigarren kafe hau egiten. Arratsaldeon guztioi, glo gutxi baina energia asko daukagu ez pentsa, Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Begiratzeko moduak laguntzarrekin. Arratsaldeon hementxe gara, naiz irratian, bigarren kafea egiteko prest, dagoeneko 2 ez 3 kafe hartuta egongo gara. Laure bai. Lau iguale Laure bai. Bai, lau, zuk lau, nik beste lau, eta aztugabeko lauek osatzen dute gaurko programaren zenbakia. 454. Ze bolilla. Ze zenbaki ona, lau, Erra. Goiuriako jonatuta dago, edo ez da egitako jonatuta hitza den, obariotuta, edo beldurtuta behintzat. 666 iritsiko denean ea zer? Ni egun hortanen naiz etorreko lanera. Bueno, hasi gara. Gartxotun zain, zein da zure gaurko maite duta? Ez dut asko pentsatu behar izan, atzo bertan pasazitza edalako, eta nire gaurko maite duta da, kobratze egunetan sentitzen den satisfazio. Ez dakite bestaldean autonomo asko ongo diran, programa bentzuten, baina, bueno, autonomoak badakizue nola ibiltzengan, eta normalean hilabeteetara, eta orden, eta atzo eukinuen horrelako dana batera kobratze hori, eta ezerezetik maxira joateko ze hori, eta gutxi iraungo du, orain
gauzak ordaindu inbarko dira. Baina atzoko momentu hori behintzat, maite izan, kobratze eguna. Jo, nire banketxeko, zein nola intzen zaion, webgunearen itxurean edo aldaketa batzuk egin dituzte. Ez da interfeiza da, izen badauke horrek, bueno, igual dio. Eta orduan, sartzen zea, eta agertzen dan zifra, da azkeneko sartu zinean zegon saldoa. Eta momentuan zure begien aurrean egiten du eguneratzea. Normalean tristura ikaragarria sortzen dizu. Zeiten du, txu, eta geisten doa dena, beti doa geisten, eta batean oso tarteka goraka egiten du. Baino, trantze digitala, horre segundu gutxikoa, baino neriak ez duiten, eta eskerrak. Nahiko jodido, Ba, ez da gustatzen, Ez da nahi ere, ez da gauza ona. Baina alaxe bizitut, maite dut azuko maite dut anik, Goiuri? Venga, nik. Venga, bazuk. Nere maite duta oso zehatza da azkar egingo dut. Nik maite dut 17. mendeko herbeeretako margolariek naturarekiko zuten obsesioa. Eta garapenik ez dago? Ez daukagu denborarik. Zer dezu gartxot? Ez, mikroa, sartzal zaizune ahotsa. Kaskoetatik orain ez dut oso ondentzuten, eta bazpara nintzen, kaskoak endut. Kablia moitu ez Beti estutu behar da pixka bat. Estutu behar, hoi da. Nik maite dut laguntzarrekin biltzea, eta atzo, egin un topo afaltzen, hau ez dut inoiz kontatu, nire bizitako frustraziorik handiena da ziklista izatea lortu ez izana. Nik Frantziako turra korritu nahi nuen. James Bond. Eta enuen lortu. Pentsatu, Frantziako turra korritzen, James Bonden traje batekin eta martini bat eskutan. Zoragarri. Horrekin Ander Izagirrek liburu bat egiten du. Eta atzo topatu nintzen, nik 15, 16, 17, 18 urte nituen garai hartan nire prestazaile fisiko zenarekin, Ramon Elkororekin, eta nire kirol mediku momentu batzutan behintzat izan zenarekin, Angel López de la Caillerekin, eta biekin afaldu nuen, eta igual 8 urte elkarre egon gabe, beti geratu behar dugu, gero pandemia ez dakiz zer, eta izan zen oso politia gogoratzea, eta konturatzea nik nera beharoko ni haren oroitzapen nahiek egiazkoak zirela eta banintzela ja umerre pipi xamar bat 15 urterekin nire prestatzea fisikoaren garuna estandarazten zuena. Eta par batzuk egin geniten eta oso gustora aritu ginen. Azte turra eman zenion atzo, Turrak zuk ematen dizkiezu beste batzuei. Eta denak dira turrak. Baizue, munduari begiratzeko modu asko daude. Tur hitzarekin errealitate ezberdinak deitzeko aukera dagoen bezalaxe, eta Ordangarinen eta Kirmen Uriberen eta Rafa Ruedaren eta beste hainbatek osatutako barpuertoko kantu honekin hasiko dugu gaurko saioa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko doinuetatik haratagoren atal berri bat orkestu harrigu, Gartxot unsainek, Naia Muñozekin osatu duzu gaurkoa, konta iguzu, labur-laburrean bada ere, nondik nora eta ze girotan ibiliko garen gaur? Bai, bigarren atal honetan ere beste behin aitzakia zuk atzo afarian bezala, nire lagunekin konektatzeko aitzakia ere izaten ari da, podcast hau nire etxera etortzeko gonbita luzatu eta bertaratzen dira, eta Naia Muñoz beste behin lagun mina daukat, eta unibertsitate garaitik egindako laguna da, baina azken urteetan, pixkan ni ere antzerkiaren munduan Naiari esker, barneratu naiz, H-teatroaren kaskarot obran hain zuzen ere, eta berari eskerrak, eskerra handi bat, hemendik.
Eta, bueno, beti laguna den heinean, jakin izan dut, musikazalea ere badela, bai, bueno, lanaren barruko dinamika horretan, baina batez ere kanpoan, eta kontzertu askotara joaten den pertsona badela, eta orduan, gonbidatu oso erakargarria irutu zitzaidan, eta gainera, ziurrenik eukiko du zer kontatu, antzerkiaren munduan, eta musika hor nola bateratzen den, eta kiston tipa maja, zesan goizutin du. Aizue, hemen Naia Muñozekin gartxotun zainek izandako solasaldia, hemen entzun dezakezue, eta gero xehetasunik galdu baduzue noski plataforma digitaletan, eta podcast plataformetan, eta Spotify, eta irratia.naiz.eus webgunean, eta toki guztietan topa dezakezue. Egunon, eguerdion, gabon, ez dakiz zer ordutan entzuten dezuen podcast hau, beti izaten dugun bezala, baina ongi etorri doinuetatik haratago atal berri honetara. Gaurkoan hemen ondoan Naia Muñoz, Murua, Lagun eta H Teatroko kidea daukat. Eguerdion, Naia. Kaixo, eguerdion. Plazerra zu nire ondoan eukitzea eta zure kantu kutxunak aurkeztera etorri izana. Konta eguzu pixkat zertan ibiltzen zean, ezagutze ez zaitunarentzako. H Teatroa Bilboko konpainia dela nik badakit, zuekin lana egin detelako, baina konta zuen zulari pixkat zertan ibiltzen zaten. Bai, H Teatroko kidea naz, Iñaki Ziarrustarekin batera, Iñaki Ziarrusta da konpainiako sortzailea, eta berak sortu eban konpainioaren dela 12 urte, 2010ean, eta gero beranduago ni sartu nintzen, antzerkia euskeraz egiten dugu, gehien bat, ikuskizun ezberdinak ditugu, Euskal Herrian zehar mugitzen gara, eta orain azkenengo aldian horretaz gain ere eszenografiak egite ditugu. Eta hori lanarin kontauta hori. Eta nola dago ez dakienarentzat Euskal Antzerkigintzaren egoera edo mundua ze kontatu daiteke? Zu zertan ibiltzen zabentzat mundu hortan? Bai, bueno, ni konpainiaren barruan egiten dute koizpena, komunikazioa eta banaketa. Taula gainean ez nabil. Eta gero Iñaki gehiago egiten ditu zuzendaritza eta eszenografia lanak, ekoizpena ere pixkat. Guk euskeraz lan egiten dugu, gure erabaki hausnartua da. Euskeraz bizi gara, orduan euskeraz egiten dugu antzerkia. Eta Iñakik beti esaten daben moduen, muskilditik Balmasedaraino, alik eta plaza gehienetan egoten saiatzen gara. Ez da bide erreza, baina guk aukeratutako bidea da, orduan, posik gabiltza, gure hizkuntzan lan egiteagaitik. Bai, ez dakit ariketa hona da, baina beti horrela, ez dakit sorkuntzaren beste sektore edo ez dakit nola ditu, baina beste sektoren realitateak entzutean nik automatikoki egiten dut pixkat musikarekin parekotasuna, ez? Eta ezberdintasun batzuk egongo dira, baina puntu komun asko ere bai, eta kasu honetan, hizkuntzaren autua, ez? Gure kultura diverso honetan, oso autu zaila da batzutan, ez autu hori hartzea, baizik eta zaila egiten du bidea, ez? Osea, bidea ez dakit nola esan, ez dakit kompetentzia dan, ez dakit zenbait entidaden babes falta dan, baina askotan gure hizkuntzan sortzeak bizirauteko zailtasunak ekartzea paradoja bada, ez, Euskal Herrian. Era bat ados, azkenean euskeraz hitz egiteagaitik edo euskeraz egiteagaitik artea, ez? Musika bada, antzerkia bada edo dana dalakoa, egia da mugatzen deutzula. Hau da, hizkuntzarik gabe egin eskero, Malagara joan zaitezke, Bretainian dira edo Rumaniara, ez dakit, zerbait esatearren. Eta euskeraz egiten baduzu, zailtasunak handiagoak dira noski. Esparrua txikiagoa da, Euskal Herrian leku guztietan ere autua ez da euskeraz programatzearen abeti, beraz, ez da euskeraz egiteagaitik Euskal Herriko edozein lekutan egon zaitezkela. Baina, guretzat, gure kasuan, asko hitz egin dugu honen inguruan eta, argi daukagu gure autua eta beti esaten dugun moduan, autu politiko bat da. Kolore edo banderetatik aratago, autu politiko bat da, gu bizi garen hizkuntzan sortzea. Bai, era bat ados. Eta, honek emango luke nik uste dut, beste ordubeteko
podcast bat sortzeko adina, eta bueno, jarraituko dugu gure bidea egiten, bakoitzak alduen neurrian, eta gainera beti musikaz lagunduta. Nik ere, bueno, badakitzu musika zalea zehala, eta horregatik pentsatzen duen, ukiko zen ditula horre kantu kutxun batzuk, eta buelta asko gabe, lehenengoa entzungo dugu egin aurkezpen txiki bat, zein da ekarri diguzun lehen kantu kutxuna? Saiatu naz danak euskeraz ez ekartzen, eta hor ere ariketa bat egin dut. Eta lehenengo ekarri doana inglesez da. Eta Herman Dune frantsesen I wish that I could see you soon abestia da. Niretzat abesti kutxuna da, unibertsitatea amaitu eta gero, elkarrekin ikasi gendula. Unibertsitatea amaitu eta gero junitzen 2 urtez Tenerifera bizitzen, eta abestia niretzat beti, ez dakit, baina garrantzitsua zen Euskal Herriti joaten itzanean, ez? Ara joaten itzan bakoitzan, abesti hau kutxuna neukan, eta lagunekin ere konpartitzen eban, eta abesti hau aukeratu dute bat aukeratzearren olan niretzat kutuna dana. Nik leheno entzun dut eta identifikatu dut, zein zan, Herman Dune hau hasieran ez dekien, baina bai, ni kasuntan eraman nau, tipo honek anuntzio batean edo zeukan horrela bere abesti ezagunetariko bat, baina nik asoziatzen dut, ez dakit, udara partean asko ikusi nuen iragarki batekin, eta orduan, ez dakit, erritmo honek eramaten hau oporretara bezala, ez? Badauka horrelako aura ibizenko bat bezala, ez? Ez dakit dian instrumentu, ez dakit ukelele badan. Bai, ukelelea da. Baina bai, ez? Ez dakit nola ditu, baina egurtasun horrek ni eramaten hau olako kala moduko batera. Igual, ojo da, iragarkiaren gandik pixkat kontaminatuta nagolako, baina bueno. Izan daiteke nik iragarkietan beti kate saldatze dut telebista ikusten da honean, orduan ez dakit zein dinosun. Baina, klaro, niretzat da hori, joaten itzanean, espero laster elkarri ikustea, ez? Eta gainera bideoklipa asko gustatzen jatan, bideoklip berezia da, garaje edo lako leku txiki batean grabatuta, eta pertsonak kromaz jantzita daoz. Sin más, bueno, ikusi. Bai, entzuleak posible bali madu bideoklipa ikustea, nahia gomendatu digu, baina bitartan abestia entzungo dugu, eta ez dakit unibertsitate garaitara edo Ibizako hondartza batera goazen, ea zer datorren. I had to leave you and go away, but I think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon, and when I held you I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could see you soon. I had no plans to meet you, baby. I had a million things to do, baby, but you hit my heart with a harpoon. I wish that I could see you soon. The angels go, How long till you can see her? and I'm like, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? Well, I have nowhere to say, and there's nothing I can do. Well, I have nowhere to say, and there's nothing I can do. Go. Now listen, now that I am across the sea, I want... Bueno, hortxe entzun dugu Herman Duneren I wish that I could see you soon. Espero nuke zu laizter ikustea, ez? Olako da, ez? Itzulpena. Bai, ni eraman hau Ibizaldera, eta ustez jarraituko detela udarako erritmo lasai horrekin konektatzen, baina, bueno, entzuleak egin dezala nahi duna. Zein da hurrengo kantu kutxuna? Naia, ze ekarri diguzu? Nire hurrengo kantu kutxuna inglesez ere bada, eta da Doberren The Bill Came to Me. Temon, eta izan zen nire lehengo CD-a, diskagorria. Eta ni sentitzen nintzen hipernagusi CD horrekin, eta, bueno, abestia entzun da, jakinik edo abestia amaitzen denean, badakitzein dan hurrengo abestia CD-an, eta hurrengoa, kotxean eta autokarabanan entzun gendulako etingabe.
Bai, nik aitortu behar dut oso Dover zalea naizela. Iruditzen ze gaina talde bat, ez dakit nola esan, kiston matiz pila bat ditunak, ez? Hau da, diskografia aldakor bat, aldaketa horren atzean polemika bat, badauka gainera ere beti jende guztiak esaten du, CD-ak oraindik ere izugarrizko balioa eta kasetek izugarrizko balioa zuten garai horretan, gogatzen naiz Pepsiren anuntzio batean, eta badaukare justo epoka horretarako nostalgia oso konkretu bat, ez? CD bat entzuten genuenean igual, nola esatzen zen bilduma bat, eta 10 talde horiek jende guztiak ezagutzen zituen, ez? Eta bueno, gero, ez dakit badakin entzuleak, baino Doverrek izan zuen hor aldaketa oso nabarmen bat grunchetik elektronikoa ora, eta hor egur asko jaso zuten ere bai, baina nik uste dut diskografiari begira argi dagoela abesti puskak egiten zituen talde bat zala, eta batez ere nire ustez oso ahots bereizgarria zeukana. Zalantzan neukan edo Devil Came to Me edo Serenade. Baina biak dira temon. Eta gainera garai horretan ikusi neban, izan zen, gaztetan lehengo urteak urtetzen zarela, ni Bilbotarra izan da, Bilboko aste nagusian, eta eman eben kriston kontzertua Plaza del Gazana, jarraitzen du izaten, baina lehen hor kontzertuak zeuden, eta gogoratzen dut ere horrek lehengo kontzertuak lagunekin zoazela, derrepente sentitzen zara txiki, baina heldu, baina... Eta bateriak amaituzun pelotatan jotzen eta izan zen epic. Bai, nik ikusi ditut YouTubeen ere bideo batzuk nahiko ezagunak beraien, ez dakit nola esan, baino, punto álgido nola esaten da, ez? Oso ezagunak ziren garai horietan, Europa mailako rock festival handietan rock EM eta izugarrizko jendea hor saltoka eta hau da, igual, baino igual ere orokorrean pertsibitzen dana, baino handiagoak izan zirela bezala iruditu zaineri askotan interneten ikusitudan bideo batzuta, baino nizu bezala bai Devil Came to Meren nik eske izenak ez ditut ondo gogoratzen, baino bai portadak, badakit hauk disko gorri bat zala, badakit beste bat beltza horrela, etzeukan nola ovni moduko bat, edo DJ eta abesti... Hori izan zen urrengoa. Ez? Gero King George eta horrelako fotomontaje bat, eta gogoratzen ditut, bilatzen polita hori ere, portadak bezala, ez? Garaio horietan oraindik CD-ak erosten genitulako, edo juten ginalako dendetara CD bat erreserbatzen eta igual 3 aste tardatzezun, eta... Bai, niretzako Dover talde kutsuna da, eta gainera aitortu behar dut, aldaketa egin zutenan ere, bazituztela gauza interesgarriak. Baina beti izango da, zuk esan duzun bezala, garai bateko ondare txiki bat, ez? Nik uste, gure edadeko guztiontzat, ez? 34 edo zuzen bat ditu. 35. Gure generazio gazte honentzat. Beraz, entzungo dugu eta... Nik uste sorpresa handia hartuko dula entzuleren batek abesti hau ezagutzez badu eta gustatuko zaio. Así que hementxe daukagu Doverren Devil Came to Me. Hortxe entzun dugu Dover talde puskaren Devil Came to Me hitazoa.
Super hit. Generazio baten ez dakite aldarri gruntxa edo, zer zan. Ziur naiz, norbaitek edo jente asko entzungo dela besti hau eta esango dula, ostras! Bai. Ez neukan akorduen. CD urdin hori, Pepsi, Next Generation, edo zera... Bestate, oain etorri zait, Androp taldearen Train abestia, CD horretan zegoena, klasiko bat ere ez, there is a train, eta zera hori. Baina, bueno, beste egun bateako utziko dugu Andropen Train, zen urrengo zure kantu kutionekin jumarga, ze karri diguzu hirugarren kantu bezala? Bai, hirugarren abestia erderaz da, eta da Vasos Vacíos abestia. Baina, aukeratzen dut, Los Fabulosos Cadillacs abestia da, baina Celia Cruzekin abeste duten bertzioa. Ba, ez dut ezagutzen, así que a ver ze sorpresa hartzen duten. Ba, Argentinako talde bat da, Los Fabulosos Cadillacs, eta, bueno, asko gustatzen jat, eroaten nau garai bateran non lagun talde bat ginen eta, bueno, astean zehar egun batean gelditzen ginen gitarra jotzeko eta, bueno, garagardo batzuk edan, pizza batzuk jan eta gitarra jo eta, bueno, oso momentu kutxunak ziren. Eta niri bereziki abesti hau jotzen genduzan guztietatik asko gustatzen jat, eta nire familia eta hurbileko lagunak abisatuta daude, nire hiletan nahi dodala abesti hau jartzea eta abestea. Bai polita da, esaten da benean, levanta los brazos mujer y ponte esta noche a bailar. Me encanta. Me encanta. Ez dut ezagutzen, baina zure hiletan jendea dantzan jartzeko moduko abesti bat balin bada, eta gaina aipatu dezune, ez dakit, oroitzapen horietara eramaten bazaitu, seguramente izango da hildakoak ere animatzeko moduko abesti pusk bat. Bai, igual ez daka zer ikusirik hiletarekin edo hiltzearekin edo ez dauka ez zer, baina... Ez, pentsatu nahi dut, ospakizun bat bezala, ez, aldarrikatu nahi dezulako. Erabat. Bai, polita da, igual ez dakit jenteak ezagutuko duen, Los Fabulosos Cadillacs oso famatuak dira Argentinan, bueno, Buenos Aireseko banda mitikoa da. Esan dezunen eta Celia Cruz ere, bai. Bai, pasatzait, asko pasatzen dago ere musikarekin, jo gauzak sonatzen dizutela edo ez dakit, bai, nunbaitetik edo zerbaitengatik, baina ez dezula momentu horretan abestia topatzen, zure buruan. Beraz, ni oraintxe nago olakiston espektatibakin bezala eta entzungo dugu orduan, nahiaren hirugarren abesti kutxuna. Solo sé que te vi salir y en 5 minutos perdí las letras para hablarte a vos. Yo sé que no tengo palabras y nunca las voy a tener. Por eso aprovecho esta noche, ya ves, estoy solo otra vez. Por eso aprovecho esta noche. ¡Wow! Tal vez lo puedas entender. Entiendo. No me importa poner las letras, solo me importa mi mujer. Mañana cuando te levantes y pienses lo que dije ayer. Ay viejo, en este juego a mí siempre me toca perder. Siempre habrá vasos vacíos con agua de la ciudad. La nuestra es agua de río mezclada con mar. Oye, levanta los brazos, mujer, y ponte esta noche a bailar. Que la nuestra es agua de río mezclada con mar. Ba, hortxe entzun dugu Los Fabulosos Cadillacsen Vasos Vacíos abestia, kasu honetan Celia Cruz handiaren kolaborazioarekin eta bukaerako solo epiko horrekin. Jota, ez hartu gaizki hau nahia, baino
Ni baino lehenago hiltzen bazea, zure hietara kubata batekin joango naiz. Hori da ideia. Baina nik ez neukan ere hileta oraindik diseinatuta eta gaizki sentitzeko alderantziz balin bada zuk ere nire hiletara kubata batekin etorri eta ea hilkutxatik naizen altxatzen abesti hau jartzen dezunean manos arriba esaten. Bai, oso abesti ez duen ezagutzen egia esan, baino bai, leheno bezala ez, ospakizuna, esan duguna, ospakizunaren ez dakit, usai hori hartu diot, eta gainera gustatzen zaizuk ere, modu batean, normalean tristurarekin edo asoziatzen den heriotza horri, ospakizun tankera hartzea, eta soinu banda ederra ekarri izana. Aber ez dan azkar pasatzen gure hileta hori, baina etortzen danean hau jarriko dugu eta dantza ingo dugu. Gauzak itxi behar dira berbain ja, hori argi dago. Hori da. Zure azken kantu kutxunakin jungo gara, ze ekarri diguzu? Begira, laugarren abesti aukeratzeko, ez dut aukeratu, ez naz kapasa izan aukeratzeko. Baina, talde bi aukeratu ditut eta hortik, Let It Flow, dira, berri txarrak edo gozategi, eta hori da nire haurtzaro eta nire gaztaro dana, jarraitzen da bizaten, barikoan egon itzan gozategiren kontzertuan anerekin, baina bai horrek talde biek eroaten nabe nire erabat hori, haurtzaro eta gaztetasunera ez, edo zein abesti kasik entzun eta horra eroaten nago. Bai, kurioso da gaur, pentsatzen ari nintzen, hitz egiten ari zinen bitartean ez, justo gaur aipatu dituzun hiru horiek eta atzera nola egin dezun momentu batean unibertsitatera, bestetan pixkat atzera gor lehen aldiz ateratzen dakitzen, eta orain, haurtzaroraino bezala ez, hemen oso ohikoa da nola abestiek iraganera eramateko daukaten etengabeko almen hori, eta zurean kasu honetan ikusten da nola epoka ezberdinetara ez. Zer esan berri txarrak eta gozategien inguruan entzuleak ezagutuko ditu, bestela itzali irratia. Hemen ingurukoa bazea, baina bai, denontzako izan dira, ez dakit, gure haurtzaro, nerabezaro edo deitu jozuna ezun bezala, baina aro askotako soinu banda. Ni gainera beti esaten dut, berri txarraken zalena izela nola ez, baina gozategiri ere estima handia diot, zenik bere garaian 9 urte trikitisa jo nuen, saiatu nintzen, eta domatu nuen pixkate bai, gero alboratu nuen. Baina beti egin zaizkit askotan, jende askori igual asko entzun izanagatik nekagarriak egiten zaizkion trikitisaren doinu horiek. Ez dakit, nik txikitatik oso gertu sentitu ditut, eta gozategi da esentzia hori hartu eta letra oso, ez dakit nola esan, humoretik eta pixkat komikotik festa giroa sortzen duen talde bat, daukat dena, ez? Eta aurreko egunean kontzertuan egon ginala, esan dutena, ni banekin aspaldikoak zirala, baina ikusi nebanean 30 urte bete dituztela urten, wow! Eta, klaro, hau, guk entzuten genduen, gurasoekin autokarabanan, kotxean, etengabe, eta niretzat da, ikastola, txikian itzeneko ikastola garaiko soinu banda, erabat. Bai, gainik, oain etorri zait ikastolanen nola ote zian, ez dakit egun batzuk, klasetik atatzen ginala eta aktibidadeak iteziala, eta hola altaguzen bat jartzen zutela, ez dakit zer, baina, bai, hor gozategi seguro jarriko zutela. Badakit, ezin dudala esan gero, baixata ixiar eta laitza eta maider ere garai horretara eroten nau, eta bebai... Bai, egia esan bai ez, garai hortan egon zanolako usta bat, baina nik gozategi dauzkat, ez dakit, mendian puntan bezala. Bai, piramidean goiko puntan. Bai. Nere bizitzako soinu bandan egon beharko litzateke, gozategiren abesti bat, fijo. Seguro, eta berri txarrak alboratu gabe, nola ez, hemen inguruan euki dugune, roka deituko diogu ez, naiz eta 1000 fase pasa dituzten, ez dakit, izugarrizko nola esaten da, urte askotako ibilbide auki duen talde puska, nik uste Euskal Herritar orok errespetatu eta maite duena, bere zati bezala ez. Eta horre oso zaila soinu banda amaigabe hortan bat aukeratzea zen, bakoitzak eramango gaitu aipatu dugun iragan horretako, gaina oso momentu espezifiko batera seguruenik. Bai. Jo, ni daukat ardura bestia aukeratzeko? Bai. Entzuleak ezin du, orduan, ni gozategi eta berri txarraken artean,
igual gozategi aukeratuko dut, zen orain txetorri zai gaina zea besti, usten badiazu. Ia zein? Izena du usted, kulebron, izan daiteke? Bai, zorioneko, etxe honetan, hori etorri zait. Bada hamaika histori. Bai, niretzako adibide oso on bada besti hori, nola gozategik erritmo oso dantzagarri batekin fikzio bat asmatzen du, kontakizun bat. Hori gustatzen zait asko, beti kontakizun bat egiten dutela, izan daiteke, ez dakit, famili giro baten inguruan, izan daiteke batzutan mezu politikoago bat egiten zutela. Helikopteroaren ere. Bai, hori da. Izan daiteke ere mitikoa korrikako abestia egin zutela, kasuntan pixkat korrikaren ekimena azaltzen eta bai, kiston pila dituzte, baina hau eta hori zait burura, sege guztet hau jarriko detela, gainera abesti ederra gaurko podcastari agur esateko ere bai, nahi? Ederto, bai, ederto. Oso, ondo, mila esker etortzagatik eta hemen hizketan egotatik eta zure kantu kutxinak ekartzagatik eta zuei ere bai bestaldean egotatik, gozategirekin jungo gea, eskerrik asko nahi eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri eta musu bana entzule danei. Aio! Agur! Etxe honetan bada hamaika histori, ama oean etzen zenean, aita gainera erori. Ondorenak zer ekarri zuen, ez esan gero inori. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Etxe honetan bada hamaika histori, ama oean etzon zenean, aita gainera erori. Ondorenak zer ekarri zuen, ez esan gero inori. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aitonak lanik ematen duen, edo ez amari galden. Utzi ezkero, amona ere, salduko luke de balde. Alde batetik, erdi itxua, despistatua bestalde. Pixa egiten jaioa degu, taparikan altxagabe, taparikan altxagabe. Edo ez amari galde, utzi ezkero, amona ere, salduko luke de balde. Alde batetik, erdi itxua, despistatua bestalde. Pixa egiten jaioa degu, taparikan altxagabe, taparikan altxagabe. Gure etxean, ezinbestean, telebistak jodu kiebra. Aitona degu, kulebroieta, amona berriz kulebra. Aitona degu, kulebroieta, amona berriz kulebra. Aio viene telebista quebra. Aitona kulebroita, amona kulebra. 12 minutu arratsaleko 5:00 bigarren kafean gara eta aurrera goaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Minutu gutxi barru, arratsaldeko 5 eta minutu gutxitan gurean izango dugu dagoeneko Dei Barroso, gaurko elkarrizketa akustikoaren protagonista. Baina telefonaren bestaldean dugun protagonista ere izan genuen gurean elkarrizketa akustikoan, gure piano xarra goxatuz. Eta tira, etorkizuna eta orainaren eta iraganaren artean oraina orekatu behar ekilibrista kantu zoragarri honekin. Islak disko aurkezten izan genuen hemen, Mikel Azpiroz, eta disko horren, aurkezpen bidea egiten darrai, eta haze bidea, Laister gainera, atzerrira begira jarriko duen bidea izango baita. Mikel Azpiroz, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon bai. Aipatu dut bide ederra ari zaretela egiten, Islak diskonen aurkezpen bide horretan dagoeneko badirelako hilabeteak eta kontzertu mordoa, baina gaurko aitzakia ere ederra iruditu zaigu, Poloniara bidean izango baitzarete ordu gutxitan, bi ere espanaiz, ostiralean eta igandean bertan lan hau aurkezten aritzeko. Alaxe da, bihar goaz Varsoviara, eta ostiralen antxe Varsoviara aurkeztuko dugu Islak konziertoan, eta gero ondoren baigan den Krakovian. Eta zea da ez da oso destino exotikoa edo gure musika aurkezteko. Gaizki ulertuak ere egon dira, edo bintzanik izan dut, ze bi aretotako batek badarama, Praga izena hor, eta batzuk Txekiar Errepublikara bidean izango zinetela pentsatu dugu hasieran, gero nahaztu, baina tira, Polonian hariko zarete, ez dakit jaialdi giroan, batak jazz giroaren kolor hori behintzat badu programazioan, ez dakit ze ingurutan, ze girotan eta nola hariko zarete bertan? Bai, Varsovian kulturretxe moduko bat jo behar dugula esan didate, eta Krakovian jazz klub baten, bai, begira ditu naiz, eta jazza programatzen duen klub baten, jazza programatzen duen klub baten. Bai. Baina badakizuan, Polonian jazzerako tradizio handia dagoela, hemen Euskadin baditu handik etorretakok ere, adibidez, Andrei Olezniak saxofonista, eta beraz bai, zeagoaz gogokinia antzerra aurkitzen dugun ikustera. Islak disko aurkezten hemen izan zineten, Lutxo Neira kontrabajuan, Carlos Arantzegi baterian, eta zuzeu pianoan, hori izan da, akaso ezagutzen ez dudan salbuespenen batekin, baina normalean diskonen aurkezpenean izan duzun hiruko formatua, eta ez dakit, Polonian ere zurekin izango diren, hiruko hori mantenduko duzuen edo zein den plana? Aldaketa bat izango dugu, Hilario Rodero torriko da baterian. Hilario ere gurean izan genuen. Elkarrizketa akustikoan. Arima Soulekin hemen izan genuen, beraz, hau ere etxekoa. Beraz, Hilario, Lutxo eta Iruro joango zarete. Hori da, bai. Aizu, Mikel, eta nondik suertatu da Poloniarako bidea, zein izan da harako harremana? Egia esan, atzerrian gure musika jotzen gehiagotan ere ibili zara, batzutan euskal diasporarekin harreman gehiagorekin, beste kasu batzutan besterik gabe musikaren bideak jarraituta. Zein izan da orain honetan Poloniara eraman zaituen arrazoia, edo nola sortu dau? Gauza hauek sarritan sortzen dien modura, ez hango norbaitei iristen zaio zure musika, eta norbaitiarrek zerbait edo kitalik antolatzen ditu, eta proposamena duzatzen ditu, netre guztoko izan dulako entzun dula, eta holaxe izan da, aldi ontan gainera, Poloniako jendeko proposatu dugu egitea, eta Polonian badute Alte Ribera izena duen peninsula iberiarreko hizkuntza minorizatun kulturak eta hizkuntza minorizatun dituen zea bat, talde bat, asoziazio bat, eta hauek eskaini digute, proposatu digute
gure hemengo musika ana aurkeztea. Aize peletan ari gara entzuten, Islak disko honi buruz ari ginen, ez dut oroitzen hilabetea zehazki, baina Islak urte bete pasata izandakoa da dagoeneko, edo noiz kaleratu zenuen lehen urtean? Ja urte eta hilabete batzuk ere baditu, bi urte gazte iritsi, eta ordezkeroztik, leku sarritan, askotan ere aurkezteko aukera izan dugu, aukera da suertea, eta esan oso pozik nau disko hau sortzen nahi den aukerakatik. Hori samar nizun, aukera asko izan dira, zuzenean ikusteko, nik behin baino gehiagotan ikusteko aukera izan zaituztet, baina gainera oso areto, oso leku, oso inguru ederretan ere jotzeko aukera izan duzu, eta esango nuke, diskoak izan duela, alako harrera ona, kuantitatiboki, baina baita kualitatiboki ere, Mikel. Bai, niretzako garrantzitsu da jotzen degun areto horik kondizio txukun batzuk izatea ez da, normalean konzertua akustiko egiten dugu, kolako pianorekin, mikrofoniari gabe, musika klasikoa jotzen dan bezalaxe, eta hortarako akustika honeko salaketa behar du, eta egia esan, eman ditugun kontzertu guztik oso areto txukunetan eman ditugu, Gijoneko Jovellanos Teatron, Bilboko Bidebarri eta Liburutegin, edo baita Arriaga Antzokin, Donostiako Historia Hojai Antzokin, Kadizen, Malagan, Zuriako Ateneon, leku askotan. Eta leku oso aproposak giron diskontan sortzen deun giro bildu hori transmititzeko. Aizu, Mikel, izan daitezela alako goxoak, Krakobia eta Varsoviako bi gune horiek, publikoak ere goxa zaitzatela eta batez ere goza dezala zuen musikarekin, eta jarraitu, Islak diskonek emandako lori hori gozatzen, ze, esango nuke, zuk esan da bezala, aukera asko eman dituela, eta uste dut jende askori oso gustoko lana egin zaiola, eta, sortzaile bezala, esango nuke hori, baino pari handiagorik ez dagoela, ez da, Mikel? Ala, ez da hori baino opari handigoik, eta saiatuko gea Polonin ere, ala sentitxu izaten. Kakapila Poloniako kontzertu horitarako, besarkada Bana, Hilario eta Lutxo hori bidai horretan, eta izango dugu zuen berrian Poloniako kontzertu horiek ondo joan direla jakiteko. Eskerrik asko inigo. Eskerrik asko, Mikel. Kontatuko dizuet bueltan. Izan ondo, aio. Bai. Aize peletan kantu honen goxotasunean, egingo dugu arratsaleko 5:00 bidea, segituan estudio zentraletara goaz, handik azken orduko ezagutu, eta bueltan Odei Barrosorekin luze eta lasai aritzeko aukera izango dugu.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Keep Calm and Bigarren Kafea. Arratsaldeko 5 hortxe bueltan ditugu eta bagoaz gure estudio zentraletara, bertan Egoi Belategi lankidea dugu eta segituan izango dugu Handiken azken ordukoa ezagutzeko aukera. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Nik hartu diot Wes Andersonen pixkat kosmos hortako nolabaiteko zea bat, zantzu bat. Bueno, pelikula indie gehiengoek daukaten zantzu hori igual, ez? Osan entzat, Juno bat edo indie filmeak edo film xaloak edo naif indie hauek badutela zerbait amankomunean. Bueno, ez dakit batzuk dira personaje karakterizatuagoak, beste batzuk ez, baino bai ez dakit, asko aldentzen da David Fincher batetik, ez da Hitchcock batetik, beste film askotatik eta beste estilo askotatik, badukate zerbait, elkartzen dituna indie, indie horren zabala da, orduan indie igual nahi. zabaltzen joan da. Baina, indie da independiente, ez? Entzun Naiz irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Arratsaldeko 5 bat segituan izango gara, esan da bezala, harreman horretan, estudio zentraletarako bidea eginda, ea bertan izaten ari garen arazo teknikoa konpontzeko moduan garen. Ven a la fiesta de la luna llena, verás paracaidistas cayendo en picado. Dentro de un rato sonará la orquesta, arriba en el tejado. Ven a la fiesta de la luna llena, verás malabaristas y pájaros mojados. Cuando los gatos suban a la antena, arriba en el tejado. Tira, barazoa dauzkagu estudio zentralekin harremanetan jartzeko, edo nola ere, arratsaldeko 6etan arian informazio guztiet azken orduko guzti izango duzue, beraz, bigarren kafearekin aurrera jarraituko dugu, 3., 4. edo 5. kafe hartzen gabiltzan honetan. Kike González, Fiesta de la Luna Llena, Pájaros Mojados diska hartatik, gure 5 osteko minututxo hauek igarotzeko. Nosotros no pudimos subir en medio de un estado de shock. Ven a la fiesta de la luna llena,
se abría una autopista en medio del verano. 1, 2, 3, 4 y sonará la orquesta de pájaros mojados. Ten la estrella que cayó para ti. Aurrera goaz segituan kontatuko dizuegu nola egin dezakezuen, asteburu honetarako plan zoragarri bat daukagulako eskuartean eta sarrerak dauzkagulako, zuen artean zozkatzeko. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goian klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxeana eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. No! Sarrera dauzkagula zuentzat eta plan borobila. Goiuri, tartean, nor da pizti entzuteko aukera izango da? Urriak 8, Donostia, Ilunbe, arratsaldeko 3:00. Eta banoa zerrendarekin. Bela korroten amairuz nebeltzazuta gartzea, maiz lierzua, doktor deseo, inautolorrita, josu eta gari dupla, andonioki, trikidantz, txek, elektrotxaranga, porrotx, maian lehun, jomita batxar zaiuz. Eta hortarako 8 sarrera dauzkagu. Bai, naiz irratiko entzuleen artean zuzkatzeko. Zer egin behar duzu? Idatzi, biskor, nik zerrenda egin dudan bezain biskor, mezu bat 644-6 zenbakira. Eta sorte hon, segulako jaialdia izango da, sarek antolatutako jaialdia, tragola izan bidea jaialdia, eta aizue, nian izango naiz. Horixe, Suta Garze, Amaiz, Lier, denetarik ikusteko eta gozatzeko aukera, eta tira, badakizu zer egin behar duzuen sarrerak lortu nahi baditu zuen. Josu eta Gari, Inautolorri eta Trikidantz, dupla makonak, denetari dago. Gainera jende asko sarrerarik abagiratu da Josu eta Gari ikusteko. Ertzainaken kontzertuan. Beraz, hemen txeduzu sarrera. Hau aurrera goaz ez dugulako gure urrengo gonbidatua Itxaron Arazinai. Beraz, geratu hor, naiz irratian zarete bigarren kafean, eta segituan gurekin Odei Barroso izango dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Drila da euskaraz jantzia.
Ari da Odei, ez dakit zenbat jasoko duen, baino ari da ematen. Norbere periferiatik aritzeak ze prezio duen galdetu ohi diot nik neure buruari. Ene lurrean, zein dudan ondoan, zer nahi genuen eta zer nahi dugun. Ni zein nahi zen eta bera zein ote den. Oroitzea eta aztearen arteko talkan horixe da nire getoa, bakarrizketa. Baina zu ezagutu nahi zaitugu gaur, Odei, barkatu sarrera txiki honengatik eta ongi etorri gure terapia txiki honetara. Nola zabiltza, Odei Barroso? Bai, atxaldeon, ongi. Arratsaldeon. Olako sarrera batekin, kantu guzien bildu maia induzu. Nik ez dakit Goiuri eta Odei zein geratu den hemen pozik Odei bera, edo akaso gartxote egindako sarrerarekin. Arro dago. Arro nago, zen gaurko eguna berezia da, bigarren kafean gaur hitzen maixua daukagu, eta nik ere hitzak maite ditut, eta usteet merezi zuela, ez? Halako aurkezpen txiki bat. Dudari gabe. Ikusia bota behar dutala, ez uste, zerupe honetan oronen igusu truke, guke, bertute gutxi dugula erramen nuke. Ba, esanakoa, Odei, ongi etorri, bigarren kafera, plazera zu hemen eukitzea, eta nola zabiltzan, galdetu nahi nizun, ez dakinarentzako aurten Odeiek bere lehen bakarkako diskoa kaleratu du, terapia izenekoa, eta galdetu nahi nizun, goiz da balantze txiki bat egiteko, edo egin daiteke atera zenetik gaur egunerako balantze txiki bat? Bai, aski goiz da, baina jadanik iten alda, zonbait kontzertu eta data ematen ibili naiz, banabiloino, beraz, pixka martxa hartzen, ez dakit baloraziorik edo ez nuke inen hainbeste nora iritsi den diskoa eta nora ez, baina gehiago gustora nabilela, hori bai, lan hau defendatzen oholtzetan, ekipo bat muntatu nuen zuzenekoetarako, jende desberdinarekin ari naiz lanean, eta egiarran bideaz eta azkenean diska bukatzen dugulari lehen emaitza bat bukatu da, baina bigarrena dator, beraz bigarren etapa hortaz gozatzen ere bai. Earki, ez dakinarentzat, taldetan ibilitakoa zea, badaukazu ibilbide luze bat, baina hau izan da lehen nola esaten da, ez dakit, erdaerakada bat izango, baina pistinara, hola, buruz da bakarrik. Lehen jauzia igerilekura. Hori da. Gartxot, lehen jauzia izan da igerilekura, Gartxot. Lehen jauzia igerilekura, ez da, ez? Hor galdetu nahi nizun, off record askotan hitz egin dugu, baina zein izan da, erronka hundiena, norberak burua uste guztiak etxera eramatean jendeak ezagutzeko, ez? Bakarkako proiektu batek atzean duen lan guztia? Bai, izan da lan batetik luzea, ze azkenean 2 urteko lana gutxi gora bera, bereziki hasi nintzelarik ez nekielako produkziorik egiten. Lehen nuen taldean bizion, Joe Laskoagak egiten zituen base guziak, instrumentalak produkzioak, talanketa hori, eta diskuntan ni neun ere buruarentzako produkto, beraz, izan du ere sortze prozesua intzin ikasketa prozesu bat, ez? Beraz, egia da aski luzea eta izan dela, baina izugarri gozatu dut, izugarri ikasi dut, eta batiraz, errandu zuen bezala pizinara edo salto itea bada bakarrik aritzea, bada biluzte ariketa bat, eta maiz jendeak erratei, zenbat biluztu zaren, eta bai egia da, baina hautatu dut zer biluztu ere, ez? Ez pentsa ez da inkontzientea biluzte hori, eta denek dakigun oraino eta zer erakutsi nahi dugun edo nun emaiten ditugun biluztearen mugak, ez? Bai, askotan ere, nik hausnarketa txiki bezala ez, guk bideoak ikusten ditugu, disko txarrak entzuten ditugu, Odeienak bezalakoak, baina askotan ez dakigu horratzean dagoen lan guztia ez, grabaziotik hasi, bideoklipa gainera zuk egiten dituzu, zer esan, kontzertuak antolatu, badago sortzea soilik ez den dinamika batez, normalean burua ustea handienak hor gertatzen dira, ez nik esaten dut, hain autonomo izateak faktura pasatzen dula, ojo. Jode, Gartxot bere buruarekin oso zoriontsu dabil. Hori hitzen, Errepublika txiki honetan inigo gaur aprobetxa bardet. Baina, bai, badagoela, ez dakit, ikusleak ikusten ez duen atzeko banbalina horiek, ez da? Eta hor galdetu nahi nizun, gero ja behin lanak kaleratzen danean, normalean bideoak bai, baino kontzertuak izaten dira benetan bidearen erakuslea handiena, nik sorta aukideta urten, ez dakit, zu adina ez, baino Odei Barrosoren kontzertu askotan egon naiz, eta hor galdetu nahi nizun ere, balantzeaz ari ginen, baino
akaso izan da EHZ-etan eman zenuen kontzertua ala nolako gaiur txiki bat han egon nintzen, eta uste badaki zula zertaz ari naizen, ez dut ere beste inongo kontzerturekin alderatu nahi, baina hori izan zen gaiur txiki edo handi bat, ez da? Bai, gai bide txiki baten gailur handia ere, ez? Edo, bai, nik uste dut, gauza da guk lan handia egin nuela ekipoarekin, ekipo bat muntatu, DJ-a, bakerrak edo koristak, soinu teknikariak, argi teknikariak, eta show guzi bat landu genuen diskoa atera baino lehen, ez? Eta showa presten, eta hainbat kontua da, zuzenekotaragoa zenean topatzen girela bertako baldintzekin. Eta erranen nuke EHZ izan dela orain arte, agian iaia kontzertu bakarra edo bakarrenetakoa, zinez guk prest ginuen showa edo kontzertua emateko baliabideak eskaini dizkiguna. Holtza kalitatibo bat, noski, soinu mailan behar zena eta argi mailan ere behar zena. Beti izaten da erren bat nunbait, ez? Zango bat utxi, argiak gaur, argirik gabeinen dugu, gauza da, dena duzularik zinez horreman dezakezula, eta bai izan zela gaiur bat guretzat batetik, hainbeste jenderen aintzinean, ez ginuelako sekula jo, proiektu honekin, hori batetik, eta bigarrenik azpimarratzen dut EHZ-aren soinu, argi, baliabideak eta kalitate hori, ez? Orduan, dena ematen denean gozamen bada bai. Eta gainera irutu zitzaidan, teknikoki oraintxe aipatu dituzun gauz guztietaz gain, bazela ere, ez dakit nola esan, holtza berezi bat, inguruan zegoen, ez dakit zein den hitza, aura edo ilusioa, da, teknikokinik ikusi zaitudan guztietan borobilena irutu zaidan showa izan da, dudarik ez, baina era berean bazen zerbait horre airean, ez dakite HZ-ak biltzen duen jende perfila den, edo eguzkia zen arratsalde horretan eta gero gau partean gau eder hori, baina bazegoen ere, ez dakit, teknikoaz gain humanoa zen kontekstu oso berezi bat, ez? Bai, nunbait, eta uste dut hola igo ginela gu ere holtzara, badira kontzertu batzuk igotzen zira eta bauzu sentsazio bat pixkat epaitua sentitzearena, ez? EHZ-etan ez da minutu, segundu bakar bat izan nun sentitu dugun publikoak epaitzen gintuela. Publikoa etorri zen entzutera, ikustera, deskubritzera, beraz, baziren ezagun hainitz, hori zalantzarik ez, zaleak ere bai, baina bazen ere kanpotigina zen jendea ezagutzen ez zuena, agian kuriosak, baina biziki jarrera hartzaile eta positiboan, ez? Kritikatu iritzia eman, denek baino gehiago nok dakien erakutsi, uste dute giro sanoa zela biziki, eta horrek izugarri lagundu zigun guri hori eramaten, ez? Egon ez denarentzat, jakin interneten hor kanaldu denok ez badagoela, zuzeneko kontzertu oso hori. Nahi badezu ere lehengo do bigarren filan behiratu inigo, aurkitzen hauzun. Hor guali bezala, saltoka eta letra guzti kantatzen, komentatuko dizut, hemen konfiantzan, odei, hau uste badakizula, baina zure kontzertutan pare bat aldiz pasa zait, ondokoak galdetzea, baina zuzertzea horre, bakerran ordezka bat, eta nio, oindik ez, baina... Uste dut bakerren batek, baina hobe dakizkizu. Kontuz. Hori ez esan, aserretu... egingo zaizkizuta. Karagarria, gure erregela, ez alduzu uste denik larria, hola banatzea pastela, hanzten gaituzte ez da berria, badakigutakitela, iduri luke Euskal Herria bidasoan bukatzen dela. Bueno, horrela jarraitzen, galdetu nahi nizun, leheno aipatu dezue bilustearen prozesu hori, zure hitzak, zure musika erreparatuen edo nork ikusiko du, argi ikusiko du, bilustearik eta handi badela, eta galdetu nahi nizun, gaur egungo musika sorkuntzan, ez, zoologiko honetan, zentzu honean, askotan ere, ez dakit nola esan, bizitzaren ospakizunaren eta etengabe uda iradokitzen duen musika zo horretan, hausnarketak, bilusteak ze leku duen, ez? Akaso hausartegia izatea da, edo badu bestaldean entzungo den norbait, zenik hori entzuten dut zure musika aditzean, ez? Hausnarketa eta horrek zeleku duen galdetu nahi nizun. Bai, eskertze izut, egiarran
batzutan frustrazio pixkatekin, beste batzuk, batzutan garrantzi gutxi emanez, egia da, nere diskoa badela negua erakusten duen disko bat udaren herrian, pixkat hori iruditzen zait. Maiz, musika alaia, festa, iruditzen zait gehiegi lotzen dugula herriuntan festa eta musika, beti musika festa egiteko edo kontzertu batera festa egitera joanen bagina bezala, ni kontzertutara noa kontzertua entzutera, hainitzetan, festa egitera, festa inen dut gero. Eta uste dut kultura horiek hain lotuak izateak, ez diola mesederik iten hausnarketari beste modu bateko proposamenei. Eta kasuntan, niri zenbat jendek errandidan, bizikiongi diska edo, baina ozei luna. Eta, lenguan txiste bat intziaten, naritazuz izte depresioaren zordezkariak, edo, ados. Kantautore autolitikoen kluba, ez? Hori da, nahiago dut hau proposatuz, hau da ateratzen zaidan, azkena, nik ez dut hainbeste pentsatzen, zer nola egiten dut eta gero pentsatzen dut, doaia eta akatsa izan daiteke, baina uste dut nik nire buruari joaten uzten dio, eta hori da sortzen zaidana. Eta sortzen naizona gauza alaiak sortzen, argiki. Orduan, ekoizpenak inspiratzen nauen unibersoa beti aski iluna izaten da, eta disko hau da horren adibidea, baina bai azpimarratuko nuke gure herrian zelotuak dauden musika eta festa, eta zentzu hortan musika alaia, dantzarazten duena, eta jupi uda dator. Kontrakoa ere jaso duzu odei, alegia. Iluntasun horretan eta sakontasun horretan eroso sentitzen garen on mezu horiek hausnarketarako eta iluntasun horretan eroso xamarra egoteko joera dutenen mezuak, ez? Bai, hori ere, eta gainera, ez dakit, maite hola mintzatzea inbeste, baina erranen nuke iparraldetik gehiago, zentzu hortan, ze biziki ohituak gira, oroar erranen nuke, Lapurdin eta Kosta hontan adibidez, rap frantsesa entzuten, eta rap frantsesak udatik badu, baina gutxio, askoz gutxio, gordina da, hotza da, iluna da, eta kultura hori sortua da eta egina da, Eta raparen kultura iaia erranen nuke mota hortako raparen kultura dela, beraz, asko zerrexago pasatzen da bai, eta izan ditut ere noski, nola erran, zorionak edo hitz onak iluntasunari ere. Hombre, pixkat ezkorra diskoa bada, Bakizu gehien errepikatzen den hitza ez dela. Disko guztian. 271 aldiz. Kontatzen egon altzeago juri, baina ze aste buru pasatuzu. Iluna. Uste dut horrek baduela ere, bai ezkorra da hori zalantzari gabe, bestela ez litzatik hainbeste, baina badu euskarak gauza bat, eta da ezezkoan esaldiak egiteak beste modu rima batzuk aukeran ematen dizkizula, esaldi bera baiezkoa balitz ezin dena, Beraz, jolas hortan edo eraikitzelan hortan, ezezkoak euskararen eraikuntza gramatikalean edo esaldiak iteko moduan beste rima aukera bat eta egitura batzuk ematen ditu ezezkoa gabe ez direnak posible. Bida, truko. Oire ikasi den. Baina hori esaten ari zen bezala, nik visualizatzen ditut diskoan momentu horiek, ezetik hasita. Ez dakit, erran hitza, aditza, erran, nahi nuke erran, ados. Hori da, erran dezakezu, erranekin bukatu nahi bauzu. Bestela, ez ezkora pasa behar duzu. Ez dugu hau erranerik. Ez dugu hau erran, ez dugu... Beraz, hortik ere badatorrela. Ni hartu izan nahi zainitzetan, da, zenbat ez ezko. Aizue, lehenengo kantua eskatuko diogu, Odeiri? Bai, gogoz nao. Tira, uste dute lehen aipatu digula, lehenengo kantua izango zela Ari. Zoaz gure gune akustikora, Odei, eta segituan entzongo dentzuleak. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Odeiren Ari. Nahi duzunean.
Bai, ei. Ari. Bigarren kafean. Ez ditugu hautatzen, sortzea eta denbora, baina gero hautatzen dugu zer nola eta nora. Zetarte gutxi dagon kausatik ondoriora, oraina iraganaren ondorio da zazpila bete gabe sortu nintzen, sorpresa. Barakaldo nindagonetzen izan erresa, jaso nuen oparo, maitasuna babesa, goizilko naiz baina bizirik nago, ezkesa, handituta hasi nintzen lapurdi partean, azten dituzten hiru lurraldetako batean, ene plazerrak uzten nituen paper artean, barne gerrak eta errakutz nindezaten bakean, hasi nintzen idazten, bestengandik ikasten, ikasia ahazten ta berriz zerot ikasten. Akatsa dut irakaspen, ez nintzen galtzaile baina ez nekien irabazten. 12 urte beteta, aitzen nuen selekta, nik ez dakitze sektatik atera ziren dadie, buankata dezeta, liberak ta pezetak, utzi nituen ene orduko zedetan, ikasgelan sobera luze zitzaidan afera, baliatzen un aukera ta galdera, zen errima, denbora aurrera doa ez naiz orduko bera, baina arkatza ta paper hartzean, sentitzen dut berdina, ta poza nola mina, eman dizkit nigatik ikasi dut hemen, hainitz jaso dut irakasleen gandik, baina batzuen gatik balitz, ez nintzen hori izanen, gauzak ez dira emanak, entzun ditut erranak, zuk zaindu zure lanak, erraten zidan amak, zuk zure barna aitu senari jarraituta noizbait postuko zaitu hortan saiatu izanak. Aizea ez da beti alde, ez gira ororen jabe, zergatik ari nintzen ez nekien segitzen nuen alare, orain ezin dut segitu zer egiten nabilen jakin gabe, zerura begiratzen badut lurrean ez nahi sentitzen bakarrik, ez dut izar bat izan nahi, lurrean ez da izarrik. 12 urte joan zaizkit beharrik eta baote dutxarrik, gaur gure aroan ez da luzaroan iraun dezakeen lorpen azkarrik, lotzen ninduten kate hoiek sortzen dituen artean ez nuen lortzen. Nik ene burua tene ingurua ari zen itotzen, zenbat aldiz bihurtzen nintzen zoro, pozak ta minak ezkontzen, denborak erakutsi dit ematen den oro ez dela jasotzen. Ematen den oro ez dela jasotzen. Ez dela jasotzen. Bihotza harri zeta, harriak goroldioz, lanautuaren autolan bat dau ondorioz. Neretzat ari naiz serio, ta posten naiz beste inori balio bat dio, maiz blokatu naiz itzerditan, eskuak izerditan, soluziorik ez da iztegitan. Ta gaueko ordu txikitan, segitzen dut pentsatzen zer izan nahi ote dudan handitan. Bizitzaren balada boladaz bolada joan zait eta orain itzan ere balada ara, ikasi nahi dut hiltzen bizitzarik bada. Gorrotoak ekarri nau maitasun historiontara, rapa eta ninita rapa, tikitaka hasten naiz tipitapa, joaten bana izasten zait iraka, bikapa, sortzen ditut ez nadin zer nahi bilaka, errimako obsesio bat dirata, izan nahi nun pirata, baina marinel gisa etiketatu ninduten takaka, eta etapa, dator beraka, barne enbata, lasai izenpen ezake ene partitze data. Auta hori erraten, beharrik ez naizen ari maitatu dezaten,
azaletik ikusi dut, zere eragin dezaken, minoria batentzat aritzeak ez dit lotxarik ematen, ez pentsa balantzak egin du nik dantzanik desio nuen aldera aldiro, autokonfidantza ez da esantza eta jaso dut askitiro, oholtzara nora igo, gu oitukinen ikusten plaza beteak usten, baina ez dut uzten ta eginen nuke berriro, senti naizelarik desberdin, nahiago du nerea egin bakoitzak nahi duena atera dadin, ez baita beti hobea elkarrekin. Ondarako sortu nintzen ez dakit, baina bizi naiz hau egiteak gatik, espaldia hartu nauni, ez gau bata ez gaudi, egin naiz zauri, baina orain xauri, denbora nari zari, amets bat josten nari, hitzak ditut opari, segiko dut kantari, aspaldia hartu nauni, ez gau bata ez gaudi, egin naiz zauri, baina orain xauri, denbora nari zari, amets bat josten nari, hitzak ditut opari, segiko dut kantari, aspaldia hartu nauni, ez gau bata ez gaudi, egin naiz zauri, baina orain xauri, denbora nari zari, amets bat josten nari, hitzak ditut opari, segiko dut kantari, segiko dut kantari, segiko dut kantari, egin naiz zauri, segiko dut kantari. Ufa. Eta orain? Minutuko isilune bat. Bai, ez da. Hemen bi performance egon dira, batetik odeiren, kantua, eta bestetik gartxoten aurpegiak. Bueno, gartxote eta bion aurpegiak entzuten ginduazen bezalaxe. Hortxibili gara gozatzen. Bueltan dator gure elkarrezketa gunera, odei, eta tira, galdera gehiago dozkagu, gerora sarraskiari aurre egin beharko dio, eta uste dut goiurik ere gozatu duela sarraskia prestatzen, zegoen mamia sarraskirako. Bai, azkenean gaurko gonbidatuak ere, aipatu dugun bezala, hitzak dituelako oinarri ez, edo hitzak direlako kasu honetan zure, abia puntu eta funts nagusina. Hor galdetu nahi nizun aurreko pixka eta hausnarketaren arira, neri asko pasatzen zait, artistekin batzutan zerbait iradokitzen dute ez, ideia bat, iradokitzaileak dira, zurekin pasa zait odei eta badakizu fana naizela, baina hau hausnarketa objektibo bat bezala esaten dut, bestaldean sortzaile bat baino, hau da soinu estetika bat aukeratu duen pertsona bat, bazara, produkzio bat egin duenare, badago, baino, bestaldean sortzaile bat baino sentitu dut bihotz moduko bat aurkitu dutela, ez? Hau da, gauzak sentitzeko modu bat, ez? Eta horrekin identifikatu naiz ni adibidez ez naiz gero hitz egingo dugu drill eta trap eta estilo gintza ninguna, baino ez nau erakartzen musika honek orokorrean, baino kasu honetan bestaldean ez dakit musikare estiloare gain hartzen dion bihotz edo sentimendu batekin konektatuet. Hori esan dizu jendeak ere bai, hau da, odei disfrutatu dute ere bai, bat drill zaleak ez direnek. Ez dakit ulertzen den... Ulertzen da, eta bai, gertatu izan zait, hainitzetan erratea, rapa ez dut maite, baina zure musika bai, edo tanik erratu baina orduan rapa maite duzu, rapa da, ez? Ta bai, baina ez, ta bai, orduan pentsatze dut hortik doala. Jendeak azkenean entzuten dugularik zerbait norbera identifikatzen da gauza batzuekin, beste batzuek gogoetatzera eramaten dute, eta uste dut ari hortan edo rapak eta testu gintza honek duen beste aldea dela musikaletik harago ere emozio, kasuntan bihotz edo erranduzu, egia da ni adibidez biziki hipersensiblea naiz, erran nahi du
arazo hainitz sortzen dizkidala sentiberatasun estremo honek ere bai, egia erran, baina adierazteko momentuan agian jendeak gehiago ikusten du hori, ez? Orduan, bai, erran izan zait, ez hainitzetan, baina erran izan zait, bai, beste zerbait ikusten duela jendeak, rapero edo rapetik arago ere gibelean, beste bihotz, persona, pentsatzeko manera, edo... Badira ala ere, ez, disko batzuk norberari estilo bat irekitzen diotenak. Ate bat bihurtzen direnak. Nik esango nuke, izango ditu 12-13 urte, Connie Westen My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Diskorri oparitu zian lagun batek eta nire lehenengo reakzia zan, nire estilo batzek gustatzen. Wow, diskorri, eta izema buelta manizkion, eta horrek irikizidan ate bat, estiloaren kulturari, ez, gero ia estiloaren barruan adar asko daudela. Eta uste dute diskonekin ez, odeiren lan honekin ere gertatzen dela, ez, hainbat jende hurbildu dela akaso ate bat iriki dion zerbaiti. Uste dut, zuk diozun bezala, maite duzu, rapa. Disko maitatu baduzu, maite duzu rapa, akaso etzenekien, ez? Hori, da, gian etzinakien, edo etzinuen atxeman, maite zinuen rapa. Hori ere posible da, ez? Hainbeste rap mota mezu, ideia, estetika dauden rapean, eta bereziki gaur egun, nun gelditzen da rapa edo nun bukatzen da eta nun hasten da, ez? Biziki zabala bilakatu da rap terminoa bera, ez? Eta gainera ere ez jakintasunetik hain naiz, baino salbuespen rapak eta estilo urbano horiek ere gaur egun badaukat ere gehiegi iradokitzen dituzte fantasia asko, ez? Izan ez dakit. Bai, ospea, abiadura, dirua, eta orduan ere hau irutu zait, raparen baitan egon daiteken anistasun horren barruan ere, igual nitxo txiki bat da iradoki ordez zaurgarritasuna jartzen duena lehen mailan, ez? Ez jakintasunetik hain naiz, baina nik behintzat ez ditute alako rapero asko topatzen. Ojo, beste estilotan ere, antzekoa pasatzen da, ez da salbuespen bat, baina hortik ari nintzen. Batetik raparen historian edo nei Frantziako rapaz mintzo naiz gehien bate, hori baita ezagutzen dudana, baina izan zen, lehen raperoa zinelarik, edo 80 hamarkadan egin behar zen pixkat, rap konzian, edo deitzen genuena, ez? Mezu bat, zerbait erran behar zinuen. Gero, pixkanaka, desagertu da rap konzian hori, eta orainia zaharkitua bilakatu da rap konzian, edo zerbait kontatzen duena egitea. Hau rap konzian aparte, edo egiten dudana uste dut, badela zaurgarritasun bat main gainean ematea, erakustea pixkat horren antitesia edo aurkako aldea, ez? Dirua zera, niri ez zaitez interesatzen dirua, ez hau, zaurgarria naiz, beldurrak ditut, eta uste dut denek bezala, ez? Uste dut denek ditugula beldurrak, denek ditugula gure gora berak, eta maiz kontrako bezala ikusten ditugu, ausardia eta beldurra edo, niretzat beldurrak erakustea baino gauza ausartagorik baden ez dakit, ez? Orduan, uste dut norbere beldurrak erakustea eta naturala dela eta normala behar lukela denok sendo eta indartsua gertu nahi dugu. Izartean. Bai, guztiz ados, eta gainera nik ere hausnarketa hau egin izan dut, zu zuzenean ikusita, aitzolekin ere partekatzen dugun, aitzolekin ere hausnartu izan dut, askotan ere, zuzenekotan eta lehen hitz egiten genunaren arira, jendeak nahi du akaso, nola esaten da, ebaditu edo, entretenigarritasun puntu hori, eta askotan zure zuzeneko batek eskatzen du ere entzulearengan hor sakontzeko nahia, ez? Eta kaso ere jendea ez dago hori egiteko gogoz. Entzun daiteke kontzertu bat azaletik, odeiren kontzertu bat azaletik entzun daiteke, zaila da. Imposiblia. Bai, ez, badao jendea ez, kontzertu batean aizialdi ideia horrekin joan, eta, igual hor ibil litekena, baina zaila iruditzen zaitu. Oraindik ere mundu hontan badago nik hitzak ez ditut entzuten botatzen du nik. Eta gorrotoa sorrarazten dizunik. Nik gatzen naiz, joantxe, nik kaina baten bilako naiz, baina nola ez tezu azkenean, nik nire ustez, musika estilo gehien, eta baino zurean bereziki, hau da, hitzak aditzen ez dituenak, hobe du
ezakit, Bai. isiltasunean gelditu ez? Bai, edo erranen nuke, edo ludikoki pixkat aisialdi bezala hartzeko behar duela kultura handi haukan rapean. Erran nahi du hainitz entzuna, eta barneratua, jokoa, barneratua, kodea, adibidez, hori ikusi dut nik frantsesekin. Nere kontzertuetara heldu diren frantsesekin, adibidez. Baionan sekulako giro alaia zen, olako kontzertu ilun batean, baina ikusten zen nor zegoen alai entzuten kontzertua eta nor aktiboki jasotzen. Baina hori bakarrik albidetzen du nire ustez kultura musikal hau asko ezagutzeak. Bai. Eta Claro, eske da bestela bertsolaritza bezala. Zu bertsolaritzan ez balin bazea, osea bertso saio batea jun eta ez bazea hitzekin hoi da, geratzen. baina hemen musikaren... Claro, bai. Bai, bitak gorputza mugitzen du. Bai. Eta frantsesa den batek, euskararik ez palima daki noski, azalekotasun horretan edo beste modu batera bizitzeko aukera gehiago ditu. Hori da. Eta bai, beste egia da ulertu gabe, utxe egiten duzula pila bat, zalantzari gabe, baina nik ere entzute ditut ez rap talde amerikanoak, eta ez ditut ulertzen. Baina ulertzen dut nun rimatzen duen, ze flow duen, eta horregatik diot kultura. Nik uste ditut frantsesakola egiten rima bat erortzean. Hoiek ez dakite zerranduan, baina ulertu dute rima zela. Eta hori kodea behar da, ez? Piskat eskola hori, bai. Atxeman nahian, inoiz izan dituzun dudak sortu badizkizu. Bueno, asteazkeneko azken txampan murgiltzen ari garamen bigarren kafean, galderaren bat gehiago botako dugu, bigarren kantuare eskatuko diogu, eta oraindik bigarren kantuaren ostean sarraskiari aurre egin beharko dio, edo sarraskia egingo dugu bigarren kantura joan aurretik, Juri? Nola nahi duzu? Ba, igual sarraskia egiten badugu, gero bukatzen dugu kantuarekin, ez da? Badoz, baino sarraski, bai, denbora daukagu, sarraskia egingo dugu, eta sarraskiaren ostean galdera gehiago sortatzen badira, sarraskia 2.0 bat egingo dugu, kantura joan bitartean. Baina sarraskiak honelaxe egiten dizue ongi etorria hori. Sarraskia. Ui, eske hoi ipurtia jartzen zaita hori honekin. Bueno, sarraskia tartean, letrak hartzen ditugu, eta bueno, aztertu egiten ditugu, edo aztertu gabe galderak botatzen ditugu, eta noski, batzuetan etortzen zizkigu musikariak kantu instrumentalekin, eta besteetan, zu bezalako artistak, milaka letrekin, eske... Hau, sarraskia, uste dut gaurko azterketa izango dela gehiago niretzako. Zuretzako, dudarik etzazu izan. Bai. Adibidez, hasi egingo naiz, Lehenengo abestian esaten duzu, familia, rapa eta euskera dira ene eremu libreak. Baina, bigarren abestia entzuten dugunean, entzuten dugu, galdegin, Hasel eta Frizi rapeatzea libre alden. Zu libre sentitzen zara rapeatzen? Bai. Bai, ni libre sentitzen naiz rapeatzen, nere parametrotan, baina uste dut rapa, edo olako adibideak Hasel, Friz eta maiten ditugularik, rapa ez dela librea, ez? Orduan nik libreki bizi dut, zaurregatik diot lehen abestian, familia rapa eta euskara dira eremu libreak, edo bederen libreenak, baina aldi berean rapa hain librea ez da, eta ikusten dugu, pixka bat desbideratzen diren artistak hasten direnean, gauzak ez direla hain gustukoak izaten. Bigarrena, oraintxe entzun dugu, dena hasi zen 12 urteko haur baten inozentziatik, hori jaso eman abestian esaten duzu, gero ene lurretatik abestian soilik nituen 12 negu, ari abestian 12 urte beteta aitzen nuen selekta, zergatik 12 gertatu zen urte hartan? Hori da nere raparen, nola erran, rapa deskubritu edo... Aiotze data edo. Bai, nere rap-senaren sortze urtea edo. Nik 12 urte nituelarik deskubritu nuen selektaren diskoa, 2000 urtean, nik 88ko naiz 12 urte nituen, eta hor klik bat jadanik entzunak nituen lehenago, gauza batzuk, baina hor klik bat zerbait gertatu zen, eta nik erraten dut beti 12 urte hoietatik hasi nintzela, pixkat rapean murgiltzen edo nire eremu propioa bilatzen.
hor. Nik bizi 12 urteekin jadanik idatzi nuen rap bat, gainera etxean gaztelaniaz mintzo ginen gehien bat aitarekin, eta gaztelaniaz txar batean idatzi nuen enelen rap testua, ez? 12 urteekin, bueno, hor zerbait gertatu zen. Ze ona. Eta azkenekoa, badago, bueno, kontzeptu bat, baino gehiago errepikatzen dira diskoan, baino badago bat, mugaren, ditxosozko mugaren kontzeptua dela, adibidez, azten diren 3 lurralde ez daude alegera, edo egozentrismo hitza atxerekin idazteraino, esaldi hori dela, kristona, edo N-herria ez da 74, okerrez banago 74 horrek Frantziako estatuko 74. departamentoari egiten dio referentzia. Hau, autu politiko bat da, zuk esaten duzu, ontaz hitz egin behar da, ze jendeak ez du hitz egiten atenik hitz egin behar dut, edo hain barneratutako zerbait da nahi gabe ateratzen zaizula? Biak. Batetik nahi gabe ateratzen da, gehiegi sufritu dugulako hortik Ipar Euskal Herrian argiki. Batetik hori, beraz nahi gabe. Eta bigarrena konstienteki ere errateko, nik badut disko bat, badut gauzak errateko aukera, entzuna izatekoa ere, eta mezu hau pasa nahi dut. Ze biziki akitua naiz, personalki hitz eginen dut, egoera hontaz, mugaren historia hontaz, gure herriaren trataera ridikuluaz, estereotipoen marrazketa etengabeaz, nekeza da, eta aserretzen naiz. Iritsi naiz aserretzera gai honekin. Ze sufritu dugu. Nik gaztaro guzia pasa dut, festetan Bilbon, festetan Donostin, deitu gaituzte Gabatxo, deitu gaituzte Zakitzer, Frantziatik zatozte, eta hori, independentzia kamiseta zutenak, edo ez dakit abertzaleak, edo, eta beraz, pixkati hipokresia horrek, ze hipokresia bada, nekatu gaitu, eta hori, ni mintzo naiz, baina nik mikro bat dudalako, baina hola pentsatzen dutenak nire inguruan, nire belaunaldiko guziak gira Lapurdin. Adibidez, musika talde bat iparraldean sortzeagatik bakarrik, uste dut jende ez dela hartzen, ze diferentzia dagoen Siberun sortu musika talde bat, edo Gipuzkoan, eta euskaraz eginda. Baina abia puntua bi dira, zergatik, batean arreta emanen da, suinen da, eta bestea, han, gurea ez balitz bezala ia. Eta gainera, hartuko denean izango da hau bikain. Honek bai balio digu, zera eksotikoa da, guaia da, eta sibegutzi pasatzen zaiona, kendu gabe zer sibegutzi, kontuz, baina gauza politak hartzen ditugu itxoin, baina egoera gordinak ze gertatzen da, zer dago, zoin da errealitatea, ze bereizketa egiten dugu Euskal Autonomia erkidegoa eukitzeagatik, telebista publikoak ze kriminal, zer egiten digu etengabe Euskadi irrati publikoak. Eta hori dena uste dut barnean denak ez duela ikusten, eta kanpoan denak sufritzen duela. Eta nik banuen sekulako beharra hori ateratzeko, eta jende pila batek nire inguruan bederen, Lapurdin eta nire belaunaldiko jende guziak eskertu dit pila bat. Lehen aldia da, entzuten dugula, gure herria ez da 6-64, kantu batean. Eta hori da gure aldarri bat duela urte pila bat, ez? Beraz, hori, pixkat ahanzturan eroritako zonalde bada, eta gutxiena gainera Lapurdin, ni bitzina izena, Siberu eta Baixena Farroa, baina iparraldea, noski nik... Eta hegoaldetik ze mingarria hori, ez? Iparraldea. Aipatu zu Siberutx. Mauleko eta Baionako bitalde lurralde edo eskualde berekoak balira bezala, ez? Horta hori erratera nindoan, bai. Hori da, ez? Erraten digute, nondik zatoz, ni Baionatik, iparraldetik. Nik erranen banu Gipuzkoa Donostiko bati erraten banio, nondik zatoz Donostitik, hegoaldekoa zira. Donostiko bat, Bilboko bat, Gasteizko bat, edo Aramaio eta Badino, Baiona eta Maule bi mundu dira. Garazi beste bat, pagolan bizi denak eta urruñan bi bizitza eta bi ulerkera desberdin dituz. Bi mundu eta herri bera. Eta kostatzen zaigu ulertzea. Bi mundu direla eta herri bera direla. Eta herri bera, hori da. Eta hori, orduan, muga mentalak, mugaren gatazka hori gainera ni muga ondoan bizi naiz. Bizi urruñarra naiz, boren Baionan bizi, baina muga ondoan. Eta orduan, muga beti presente. Ni oran nabil eta polizia kontrolik ez balego egunero
antziko nuke muga bat, badela, ez? Piskat mezu hori pasatzea, eta lehenguan, bukatzut unekin anekdota bat, zestoan jo, eta batek kontzertua eta gero, eta askotan periferiakek sortzen du, abesti horrek sortzen du eragin bat. Ez, egozentrismo hitza atxerekin idazteraino, eta denak dira hegoaldeko publikoa da, ez? Emagun Bizkaian jotzen dugula. Eta zestoan adibidez, etorri zen bat, errantzidan, baina hori ja pasata da, eta hori pasata, zuretzat, baina ez, ara. Aspaldian muga pasata, ez zaudelako. Hori da. Nik imaginatzen nuen odei holtzan denak H-ak izango balira bezala, pertsona, ez, H-ak horrela. Nik azken galdera moduan eta mugaitza baliatuz, pixka buelta manenin horri eta nola ez, euskarari aipamen bat egin nahi nion, egin diogu goitik, baino benetan galdetu nahi nizun, eta goia pixkate galdera pertsonal bada, aprobetxatzearen, euskara bera, erramienta, ez euskaldunon nola esan, altxor bezala eta identidade, eta ez, ari naiz hizkuntza bera, leheno aipatu duzu negatibotasunaren ze hori, baino, zera aurkitzen diozu, zuritzaizu irutzen euskarak baduela ere oso malgua, hitzjoko asko fonetikoki ere oso sakona, nik ez dakit, baino obsesionatuta bezala bizi naiz, euskerak baduela beste edozein hizkuntzak ez duen alako plastilinaren ulertzen didazu, ez? Aldakortasun bat eta galdetu nahi nizun hor, hitzjokoekin, fonetikarekin, prozesuan zuk nola jolasa aldarrikatu nahi, euskara eta jolasa nola bizi dezun hori letrak idaztean fonetikari garrantzia ematen diozu edo mezuak izan behar du potentea eta ordun fonetikak ez dua jola, edo jolas hori nola bizi duzun, euskarak hori baliatzen duela sinistuta bizi naizelako ni. Eta behar dute Odei Barrosok esatea, bai hori hala da, edo ez, gaztatik joan da zaude. Bai, erranen nuke, erran biak emanen ditut, adibide bana, bai, hala da, batetik, niretzat naturalena da euskaraz egitea, beraz, ez dut inoiz pentsatu zergatik zer galdetu izan diatelarik, euskaraz, bai, niretzat munduko gauza normalena da, galdera inbarko zeniake frantsesez ari banintz, ez? Ez, ni euskaraz bizi naiz, eta euskara da menperatzen dudan hizkuntza, orduan zentzu hortan jostatzeko ere bakarrik euskararekin jostatzen dakit nik, ez frantsesarekin, eta edo maila hontan behintzat ez. Eta euskarak badu alde hon bat eta zail bat rapean niretzat, eta da batetik multisilabikoak edo silaba askoko errimak egiteko asmatzen duzunean ikaragarria iruditzen zait, baina oso hitz luzeak ditu. Silaba askoko hizkuntza da euskara edo silaba askoko hitzak ditugu, ez? Bai ez, bakarrekoak dira, baina inglesa hartzen badugu, when, what, where, denak dira silaba bakarrekoak eta euskaraz baitugu batzuk ere, baina oroar silaba gehiago behar dira gauza bera, errateko. Beraz, horri ibiltzen da zire jau launetan, ez? Batztan txikitzen zera, eta zure baina badu bai, joko bat, eski bakarra dena erranen nuke. Bai, berezia eta gainera, leheno esan dezunaren arira ere, autu bat baino hizkuntza horretan sentitzen ditugu gauzak, ez? Nik askotan neri ere esan izan diate eta nola beste hizkuntza batean. Badakizkigu beste hizkuntza batzu, baino ni ezakit, idea edo pentsatzen dut norberak ere hizkuntza batean sentitu egiten duela, ez? Eta gero behar du habilidade hori plazaratzeko, baina bai, eta egin dezuna hausnarketa ere nik askotan pentsatu dut, beti izaten dugu, inglesa alu hauek, amerikano alu hauek, zergatik daukata hainbeste flow eta esplikazioa eman digu, eta benetan bada hizkuntzak berak jartzen dituen muga edo aukerengatik eta interesanta da. Ez dakit. Agurtu egingo dugu segituan Odei azken kantua eskatuko digu, baina horren aurretik datorren astean hainbat kontzertu datoz. Hemendik gure laborategitik gertu xamar, Zaldibin izango duzu asteartean, eta ostiral eta larun batean, Hendaian izango duzu Borderline Fabrikan ostiralean, larun batean Zumaian. Datorren asteaz ari gara.
Gero ere badatoz, Plentzian, Durangon, baina begia azaro abendura begira, baina orain urrengo astean konzentratu dira 3 kontzertu, eta horrek ematen dio sortzaileari alako poxa, ez? Aste hau karreteran pasatzeko edo. Bai, poza egiarran, nekea ere, iraila hasieran ere 3 kontzertu aste berean izan genituen, eta egia da nekeza dela, baina ze intensoa eta ze ederra den ere, eta maite dudan zerbait biziki musikan dela, ekipo bat goazela, ez noala bakarrik, ez, holtzara, DJ-a, bakerrak, teknikariak, eta sekulako giroa dugu, eta pixkat familiatxo batekin, ez, astean, 3 hitzordu izatea biziki gauza intensoa, nekeza, baina zoragarria da bai. Odei Barrosori eskerrak ematea besterik etzaigu geratzen, eta batez ere entzulari esan, ez da dienora joan, ze oraindik ni eta bera entzun behar dugu, gartxot, baina uste dute, plazerretik gozatu dugu la entrevista, Juri. Ez diogu nota jarri Sarraskiari? Amaika. Vale, amaika. Ez, nik uste 12 behar duela izan. Bai. Mila esker, Odei, gonbita onartzatik, hau bukatzen ere urrengo asteko kontzertu bateako txangoa edo antolatuko dugu, bigarren kafetik, agendak uste egun. egun. Aste artean Zaldibian egon naiz bai ala bai. Ojo, Nahi baduzu etorri? Baina gauza desan izut, etzizkiazu letra guztiak belarrira kantatu, Ez. Odei Barroso, mila esker, eta zoaz nita bera hori guri eskintzera. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Odeiren bigarren kanturik gaurko saioa agurtzeko, ni tabera nahi duzunean. Bestegun bat opera, noiz joko du opera, gauez oera sartuta lokartzea obeda, ikusi zegoera. Ez dakitzuk, mirailan bikusten ditut, bestean horrote da, ez dudala hartzen arriskurik, baizera, aitzera, heldu naizene kontrako txisturik, ilunpetan idazten dut ontan sinisturik, gainera, argia pizturik, lo egiten dut zebalisturik, ez dut gastatzen, gainbera egitean gau bat osatzen, dute goizbik, jakin nahi nuke noiztik begiratzen, nauten goitik bera hemendik goitinik hautatzen dut soilik manera, erantzun bat izate aldera, asmatzen dut galdera, ize aldera, joan behar dutene burua zaintzera, bakoitzak bere urratsa, ez gira jin lokatza apaintzera, ze ibilera, bilera, euroa libera, gaitezke luzatzen doa polanploako hilera. Sentitzen naiz minbera, gaur bera ez da ni, baina agian bihar naiz ni bera, ez alda akapera, kamera artean karrera, ikusten dut nor gehiago bete kartera. Ados kalera zatoz, ondoko kafera, biak partekatzen ditut maia eta basera, eta prest dut lehen platera. Zenbat aurre ikuspen, ez dut osten uzten, aurre ikusten dut plazera. Arkatza eta papera, ja nere parte da dena batera, atera nahi nuke zatoz lerro artera. Sartu nahi nuke barnera berriz amaika, barrera behin ikarota, sarrera zein da zaidudan arrera. Borondatea eta jarrera, hartu sakelean sartu oldartu eta aurrera.
Euskalduntasuna zentzun dut askita sopera, ez dakit konprenitzen den ene kolera. Airetasuna ez dut labur biltzen odolera, familia baduta denek ez dugu odolbera, begiak legera erdera legera. Azten diren hiru lurralde ez daude alegera, galderak eraman hau burua galtzera, batzuen antzera ez nator fikzioa saltzera. Joan zaizkitzen baitoren, gorenetan goren sentitzen nintzen ta horren ondoren, amildu naiz behera, hola naiz ni usu gaitz bi heldu zaizkit eta gaizki jeikitzeko txikitatik nahikoa dut bat bera. Hasten den oro doa bukatzera, anitz heldu zaizkiten elana ukatzera, ados kritika egin duzu polita, ezarri bitatita ea bita nork egiten du natzera. Ni eta bera, bera eta ni ta nere kerak, kerak eta ni eta nere erak. Ni eta bera, bera eta ni ta nere kerak, kerak eta ni eta nere erak. Izue, onarte, eskerrik asko dei, eta gartxot, datorren asteazkenera arte. Bai, hurrengo arte. Goiuri zubier arte. Eta zuri entzule, plazar baduzu, bihar arratsaleko 4 eta 5 hemen izango gara, naiz irratien. Bigarren kafean, asteazken ona pasa, eta izan ondo, aio. Keep calm and bigarren kafea.